partio ez dala izen justue, emaitz ez dala izen justue hendeuen partio egin, ez dut taldiek neko merito indula partio irazteko. Garbi onda talde bat eman du partio osoko pixua, aukera sortu iteu, aukera faia iteu, eta Oiartzunek euki ditun gutxi batzutatien, bizartu ditu. Beti jungea atzetien marka gaiun, hazik urlordenean jarri gautzeta bat behasen lehenengo llegadan. Eta taldiek lehenengo denboran merezizula gola eta lortu dut sartzia lehenengo denboran bukaeran. Biharrengun hazik ebelaxe eukideu Mikel Arze eukideu bitxa bat egue danaia gol kantatzen genuen jugada baten. Eta Oiartzun atzin sartu dezagon, arrapode kontrarazo bat, sartu bat eta bigue, eta uste taldia bat eta biguin golpe hartu dula, geixo zan nahi baino ez ginen berda bezala jatzen, eukidu beste bat, justu Mikel eukidu beste aukera bat empatatzeko partidua, ez dugu empatau, eta gaur galtzitu gozako, baikien azkenien kampeonatatzeko bukaera arte burukaerko duzela partidua nahi. Lehenko aztien guztua ginen kontraxue galduzulako eta 4 puntoko aldie hartu genulako, oin geu faiadu eta behar egirazi du, punto batea gero da, eta bitu partio gatzeizko, uste lehenko gorko zango emaiz gogorrau asimilatzi zinguala daukuen lehenko lana, baina, ez dago guztare denbora asko biti horrek gaurkalduteko partiduei, azkenien preparau berra daukau larun bateko debako partidue, eta intentako dugu azto zuen berriz tope hartetzen, eta 3 punto lortzen joan deban horre emango jolako gureatik independitzea segitziaz. Bai, nunez, aziratien partidun pixu marko genula, da hola xertun dugu ez, fuerte hartun dugu, behasen kanpun sartu dugu, baina behase aiaudie eta aiaudin bat bortan, gola sartu dugu, baina guzti irazein dugu eta deskantzago empatea. Eta biharren tiempun hola xertun dugu, zakatzen behasen kanpun egu dugu, ni uste dixe partido zua, eta dominatzen, baina behase berreze aiau eta sartu dugu, eta sortu dugu aukera eta, baina gaur etzan bazartzen. Eta ni ustea partidua baztu inberdala, honi buelta eso ez taula eman berrian, ze 3 partido falta zaizku, da geure esku dago, eta ni gaur bezala zali etorrein bezala eta indera onditxe eman dugu, eta ni usteet geure esku dagoen bezalaxe, hau aurreatako dola egiz euro.